Argiaren podcastak. Dindandon, dindandon, eguberrion. Zorionaren garaia heldu da. Txipli txapla pum. Gaztainak erre artian. Bihotzerrea eta buruko mina. Ator, ator, traumak sortu zizkizun maira. Kas-kas-kas atean. Maia jarri duzuenean agertu dira osaba buruzuribi. Horra Maria mama, ia ez da zutik egoteko gai, baina kroketak egin ditu guztionzat. Trakatan trakatan hiru elefante arrosa. Hauei ez diezue esnerik jarri gauean. Nahiko zenukena baino gehiago janduzu, eta horrek antxietatea eragin dizu. Elurra telatuan, motxila lepuan. Irri inposatuak eta begi gorriak. Isiltasuna izan da, gaueko izar argitsuena. Opari paperez jantzita gatoz gaur. Kanta aleluia. Etzaizkit gabonak gustatzen. Jesus jaio da. Kapitalismoaren, familia nuklearraren, heterosexualitatearen, kristautasunaren eta zoriontasun gehiegizkoaren aroa da. Kontraesanak afaldu ditugu. Ez gara ondo egon. Baina lasai. Bitartean, gabon gauean, olentzero dator gurdi gainean. Inor ez da akordatzen gabonetan etxean egon nahi ez duen jendearekin. Hala nahi izan gabe gabonetan bakarrik dagoen jendearekin. Mahatsak gustatzen ez zaizkion jendearekin. Mantel zuridun afariak antolatzeko baliabiderik ez duen jendearekin. Gaueko 12 arte itxaroteko indarrik ez daukan jendearekin. Oraindik gaurko familia afarira joango ez dela esan ez duen jendearekin. Zuek denontzako da gaurko saioa. Adeste fideles. Amen. Kaixo, ongi etorri. Gabon, ongi etorri, zer modu zaudete? Gabon. Bai, bai, no? Eh? Gabon. Espero dugu gabon. zer moduz denok? Ondo zuek? Bai, bizirik eta ez da gutxi. Nire bai, bizirik nago, ez da notatzen inean. Vale. Bueno, Daniel Pascual, ekarri dugu gaur programara. Ongi etorri. Eskerrik asko etortzegatik. Eskerrik asko etortzegatik. Eskerrik etortzegatik. Ea ba, zuek nola aurkeztuko diguzuen Daniel gaur. Bueno, Blan, aurkeztu bina zute, bale? Jaro, Wikipediareki. bueno, gaurko saioa gabonei buruz izango da. Ez dakigu oso ondo nola daituko diogun, baina bueno, gabonen bueltan ibiliko gara. Baina horretarako ekarri dugun gonbidatua aurkeztea izango da oinarrizkoa. Jakingo duzuen bezala mundu guztiak ja, gure gonbidatuak aurkezten ditugu beraien Wikipedia irakurrita. Eta neuri aurkitu da zuta? Ba, ni jarri nuen interneten, Daniel Pascual Wikipedia eta atera zen, orain irakurriko dizudana. Abala, Daniel Pascual Eraso, Korella, 1881ko azaroaren amairua, Bilbo 1964. Kurtulgile Nafarra izan zen. Bale. Nafarra, osea, Iruña bizizara, no? Bai, eta oso gaztia mantentzen naz. Ja, ja, petxan daiko aizkia dut. Igoko dut nire eskinkera errutina. Beste alde batetik, nekazarien egoeraz ere kezkatu egin zen, ezkertiarra izan gabe ere. No, esan behar da. Izan gabe ere, como... Claro. Ez dut publikoki onartzen, baina bai. Zerbait berezia daukazu nekazarien... Alde? Posizionatu zara noiz bait.
En plan, oso público. Nekazaritzaren inguruan. Bai, 1800ean. Ez duen. Ez abitzen dut. Ja, fetxak raro dugu. Berak esana. Laster egon arriara gombidatuko dute. Berak esana. Berak esana, alegia zuk. Pentsatzen dut, ez dakit gogoratuko zaren. Gure anaietako askoren ezin ulertua torturatzaileki iristen zitzaigun Arimara Herriberako patriotei. Egia da hori esan nuela. Usteot, 1912. Ez da, otraizki gogoratzen. Herriberan zer daukazu, exactamente? Daukot zenide bat, daukot lehen guzina bat oso magia. Herriberan nekazadia da, kieraz que no. Muxu bat. Eta patriota. Horixa, no, hil zan duela xai utu. Ai, ai, barkatu. Eta azkenik, zure bizitzako horre momentu garrantzitsu bat pentsatzen dut. Mila bedatzireun da hogeita masi garren urtean. Gerra piztu zenea, noski. Eta hor nondoren, Eusko Jaurlaritzan sartu omen zinen, kultura sailean, noski. Beti ere. Eta azkenik, claro, frankismoaren ondorioz, Ipar Euskal Herrian errefuxiatu omen zinen. Doni Bane Garazin irakasle izanez. Osen, osen, bai, bipixuk egin duan frere eta jake. Ze hostia bilaketa investigazioa zute? Tia, ya. Igual Wikipedia edo zeinek aldatzen du, eh? Wikipedia nik egingo dut, no se que... Daniel Pascual... Seguro zau de Daniel Pascual jartzen zuela Wikipedia. Izena oso komplikaua da. Diego Pascual! Lasai, pasetan... Konstantemente pasetan jat. Konstantemente. Esatu guzti, ze usaren ekasarien tipua. Vale, ba, oso ondo performatu duda. ¿Eh? ¿Es? No. Duda. Gene ukala, a ver, egia zen edo ez. Bai, egia zen. Bai, oso notatzen da aktore lanak. Bai. Gustatu zaizu zure aurkezpena. Asko gustatzen zaizu. Vale, hau zen salatzeko ez, bueno, edo orain enteratu gara, salatzekoa dela Daniel Pascualek ez daukala Wikipediarik, hello. Oixa. Eta Diego Pascualek, bai. Eta nor da Diego Pascual. Zer leko zenuke jarri zure Wikipedian? Nazela tipo, baino, gazteagoa. Bai. Eskerti harragoa. Y poquito más, porque en plan, logro askorik ez dago jartzeko, baina bai. Izan gusen, apartado de... Biografia. Porrota. Eriotza. Porrota. No, biografia, porrota, eskontza, eriotza. Vale. O sea, porrota eta eskontza aparte. Bai. Ah, vale. O sea, eskontza ez da porrota. Vale, diga usa. Horregatik, ez nekien... Ezkontza zen porrota edo zegoen lehengo porrot bat eta gero ezkontza. Ondikan porrotaren etapan gaude. Vale. Ezkontza helduko da eta eriotza espedoza. Ezkontzarekin amaituko da porrota. Vale. Oixa. Ba hori, egin Wikipedia... Ba zenekien ez zeneukala? Bai, banekien. Vale. Bai, Wikipedia hogasuna bezala denok gara. Así que egida zuten mesedez. Bai, egin. Bai, Wikilariok mesedez, hemendik bueno, eskakizuna. Eta aurkezpen hau eta gero, aurkezpen oso polita izan da, por cierto. Ez horregatik. Oso no prestatuz, bai. Pasatuko gara pixka bat esan dugun bezala Gabonei buruz hitz egingo dugu. Eta batez ere, bueno, pixkat serioago jartzeko posible baldin bada aurkezpen serioa eta gero. Nahiko genuke hitz egin pixka bat. Ez, askotan, bueno, Gabonak guk behintzat lotzen ditugu, ez, tradizioarekin, familiarekin egotearekin, ez, sutondo, familia arteko sutondo hori. Eta nahiko genuke pixka bat hitz egin, ez, pertsona queerrek espazio hauetan hartzen ditugun, edo ematen zaizkigun espazio, edo lekuekin, ez, apur bat, zein den pertsona queerrok horrelako tradizioetan hartzen dugun espazioa, edo ematen digutena, edo uzten digutena. Eta nik dezu esatia. Osa, nik uste du badela gai bat, azteko. Bai. Osa... Jodidua gainera. Nao, beldurrak janda guztiz, porque niri naz minoria bat maionetan, porque gustatzen zaizkit Gabonak, mordo bat! Osa, jarri gara, nolabait esatearen alde hartan Gabonak, ba, sin mas, importazizkienak, eta gero ninago hemen Gabonak gorroto ditudan persona, eta hemen Daniel asko maite dituena. Guztetan jaz mordo bat Gabonak. Orduan, bueno, gatazka egotekotan maiaren alde honetan egongo. Bai. Guztetan jaz mordo bat Gabonak die urteko momenturik alaienetariko bat niretzat Gabon da nire Zentroafrikako herrialderiko okuena.
Eta gustatzen zaizkit pilo bat, eta badakit hitz egiten dedala privilegio batetik, porque nire familian oso batuta gaude, eta oso erosoak sentitzen naiz, eta bla bla bla. Eta ulertzen dut problematika nagusia, queer pertsonena Gabonetan dela, Gabonak diela kristautasunak alde batetik eta familiatasunak beste alde batetik orkestatutako denboraldi bat. Orduan, zure familiarekin batzea festibidade kristau bat ospatzeko, pertsona queer gehienentzat da como mehatxu bat. Baino, koinciditzen dau, exacto, koinciditzen dau nire egoera partikularrean izugarri ondo pasetan dudala Gabonetan nire familiarekin. Izugarri. Eta betidanik, eta betirako, osea... Orain arte. Ala bedi. Porroter arte. Da, konsienteki kultibatu den gauza, nire familia, amaren ataletik gehien bat, txikitatik ikusi dut super batuta eta super pozik bat abestia ikustearena, eta como inkondizionalki... oso sentipen politx bat sentiarazi didate, eta oso eroso sentiarazi didate betidanik, eta Gabonetan izan da, adibiderik totxuena, de danok batera egon mordo bat jaten, ta edaten, ta kantatzen, ta ondo egoten, ta elkarre besarkadak ematen urte berri honesaten. Hortaz, niretzat Gabonak como comfort place bat dira. Wow. Eta ulertzen dut minoria naizela. Vale, orduan, pixkat hortik tiraka ez, aipatzen duzunez gustatzen zaizula zure familian sortzen den giroa Gabonetan, esan duzune maitasun edo, bueno ez, sentimendu berezi hori aipatzen zenuen. Zure familian zer egiten da berezia Gabonetan? Ba beira, badago ezaugarri bat oso oso berezia dela. Nire amaren familian dire lau aizpa eta anai bat. Hortaz, betidanik izan da espazio bat bastante emakumean, emakume zentrikoa. Ez dago kuñau asko nire familia, nire amaren familian. Porque nire osaba, entzuten nahi basa, maravilloso, musu bat zuretzat, da oso somajua, nire lau, ez nire ama, eta nire hiru eizabetatik, bakarrik dago eskonduta... Ah, no, bi daude eskonduta, baino dia super... ez dakit, egizon denak dia oso majua. Koinziditu dau, nire txian, majuak diela. Koinzidituen jau. Eta ez da inoiz egon debate politikorik, porque denak dauko pentsamentu más o menos berdina. Ez da inoiz egon debate como homofobo arrarorik, porque oso posizionauta egon gare alderdi horietan. Eta gare, elkar maite duten jendia majua izaten, eta belarritara ino betetzen langostinuekin. Joer, que guai. Ze suerte, ze suerte. Oraindik ere joaten zara, osa, ez zara gurasoekin bizi orain? Ez. Eta... jarraitzen duzu joaten Gabonetan. Bai, joan... Noiz egiten duzu, osa, en plan, afaria... Ogeta laugabian, ogeta bostian afaldu... Ogeta maika... Ogeta maika afaldu... Orain... Eta gaur joan gozara. Bai, orain txibertan, hemen dikultezen asen momentuak, nahiz bizikletan. Arrasate... No, atxabaltara, nio atxabaltan egiten dugu afaria. Eta... Zein zan galdera? Ea noiz afaltzen dugun Gabonetan. Ez, ia joaten zaren, familiaren gara. Joaten naiz, joaten naiz. Itzultzen naiz atxera turroia bezala. Eta, de hecho, aurten bakarrik izan dut denbora itzultzeko justo egun klabietarako. Joan nazogeta lauan, itzuli naiz hogeta bostian, joan nazogeta maikan, eta itzuli naiz bian, eta joan beharko naiz berriro ere, seiean, eta itzuli zazpian, lan asko daukadara. Osa, erregeak ere ospatzen dituzte, osa, total esperientzia oso... Total eclipse. Ah, gurean ere bai, Total eclipse of the heart. Ez, gu ez gara monarkikoak. Bueno, egia da... Pixka bat ospatzen direla, oza, erregeak pina gainet, jagero eta gutxiago, lehen gehiago igual. Oza, gurean opariak eta dira olen zeron. Oza, erregetan aterkiak gure txean, taula. Amamak, bai, amamak, beti aterkiak. Gurean kuleroak altzerdiak, taula, komo nire aterkiak parrandan oparitzen dizkidate, hau da, hartzen ditut. Guase ona, atera binoz gehiago parrandan, ez daukot aterkirik. Nire txean beti izan da oso komenigarria, porque nire ama egonda... dibortzia utan nik bosturten itxunetik. Hortaz, zan oso egoera egoki bat egiteko olentzero egunean aman oparixak, errege egunean aitzan oparixak. Esan lehik hau, barkatu. Bai. Barkatu. Ez dakit plus amazortzi bai, podcasta. Bai, bada, eta bestela barkatu joditu. Barkatu. Vale. Oien, nik deskubritu nuen sinosuke ikusten, así que hau okerra. Ah, behitu? Sinosuke eski esaten du, txibatzen du? Sinosukeren Gabonetako berezia da spoiler bat. Hala. A ber, hemenik ohar bat ez erakutsi sinosuke zuen semean lan. Hori aparte. Erakutsi aditrinkoak erabiltzen.
Es que irakaslea da orain, vale? Osa, euskerako irakaslea da, eta dago horrek neusensio dut. Baina, sinosuke... Otsailean paseko zaio. Opariak dakar azpit. Anertuz ulertu txistea, sinosukerena. Irakaslea nahez, baina bera mozada. Es que aparte dago oso latosa irakaslearekin... Hori ere gero. Nik ez dut ulertu besta. Es que atenda ez, aditzak zenidakeen sinosuk... Genio gun. Hori da, zure ikaslek egiten dituten txistea, aparte zeta esaten duzula, ez da? Ez dira egiten, porque ez dute ulertzen. Vale. Vale, nik hemen, ari ginen ez serio, vale, nik nahi nuen bakarrik... Serio ahi? Gauza bat... Ba, hombre. Gauza bat atera, pixka bat, bueltak ematen gaiari eta gero, ba, bueno, zure sorteona... Sorteon. Zorion. Eta beste batzuena. Gabonak, gabon. Batzuena, ba, igual ezain beste. Osa, nik gabonetan eta pentsatzen eta gabonetan familiak daukan zentraltasunean eta bueno, gure, bueno, nire eta nire inguruko kultura meintzat horrek daukan indarrean. Ez dakit, ematen zian sensazio pixka bat, gabonak ezote diren gizarte heterozentristaren mekanismo bat bezala, beti ere, bueno, urtean zehar daudela bezala, horrelako gauza jakin batzuk eta dinamika jakin batzuk, baina gabonak igual, nagusiki edo, ezakit, moduri jarraituenean, pixka bat, esateko, itzultzeko pixka bat, zure alternatibotasun guztia ere eduki dezakezuna eta zure anarkia, ezakit, guztia, pixka bat itzultzeko eta erakusteko itxaron, baina, hau da egin behar dena. Eta pixka bat, itzultzeko hetero araura ezote diren mekanismo bat gabonak bere horretan eta orokorrean horretara bideratzen zaituzten guztiak, zu bizi zaitezke oso ondo zure lagunekin zure inguru kuirrean, baina derrepente dauzkazu agindu sozial batzuk eta dinamika sozial batzuk gogoraraziko dizutenak beti ere zein den araua eta zer den suposatzen dena egin behar duzula, ez? Eta pixkat gaboneko horretarako funtzioa handia betetzen dutela. Gabonak dira ritual bat hori betikotzen dutela. Hori da. Niretzako gabonak da igandearen alegoria bat bezala, ez? Osa, igandeetan vale. Itzultzen zara familiaren gana eta osa, gabonak dira urtearen igandea bezala, ez? Bai, total. Bai, eta ez bakarrik astelena, betikotzen dutenak eta gogorarazten dizutenak, en plan, mundu guztia hori egiten ari da, zuk ere hori egiten egon beharko zenuke ari ez pazara ere. Hombre, hori lusatu zeike tradizionalismo guztira. Bai, oroar. En plan, bai. Esan daike baina gabonek egia da pixu haundia, bai, haundia daukatela bezala, ez? Esan daik neban nioñada kristoneko bat, eta gero ja bota zeikiete... Bronka. Bota neik ezue bentanatik, gure basute. Baina, uste dut... Marko tradizional guztiaren barne, kristoneko gauza deprimentiak, daz duku San Valentín, ila familia tradizional, eta duku, pues jo, que zei gandietan mezara joatea, eta toa esako movida terrorifika. Baino, uste dut, gabonetako raskatzeko dagoen gauza berezi bat dela festibitate, ez dakit bakarra, baino, nagusi bat, non bere funtsa teorian da simplemente posik egotia. Eta uste dut, celebratu zeleikela gabonak marko heteronormatibo tradizional familiar batean inposaketaren bidez, ital, baino zuk egoera hortan ez bazaude gustora, edo ez mehatxuta sentitzatzare zure familiaren tartean, edo ez badaukatzu jokese dirurik erosteko otarrainskak, kedia langostinoak euskeraz, por ziota. Uste dut badagoela argudio bat, hau birra apropiatzearen alde, zentzu baten de, gabonetan ikusi biozu mundu osua posik. Eta esare posik egon bihar modu berdinean. Ez que da oso moñaz, eta badaki dala oso moñaz, eta nabila hitz egiten privilegiotik, eta lo que sea, baino nik aurkitu dut kasualidades entorno bat non oso gustora nahon, eta jendiak egingo bihar egin behar kuluke berdina. En plan, egin gabonak zuen lagunekin. Ez behatzuko ikusten matxak jan jo, kese, lakasituak edo ingurosuna. Baina uste dut, gabonak ez direla, ez dakite horrela, ez dut asko pentsatu ni buruz, baina ez direla festibitate bakarra non zoriontasuna den zentroa edo funtsa den zorion txuegote. Esango nuke adibidez, herriko jaion funtzioare hori dela, edo San Juanena, hau da, enuke esango, edo San Valentinera inkluso, Osa, ez dakit, ez orientasunarenak niri balio didan zentzu horretan.
ez dakit, dakit, la patraña esta de, ai, gabonetako espiritua, ez da, como, ui, gauza politxagatzen dira, eta jendia dago, como, jendia da eskuzabalagoa, eta jendia da, como, majuagoa. Eta kanpai soñua de fondo, demora guztia. Hori da, bai, eta daude, como, pelikula hone guztiak, de, ui, conecta con el romance de tu infancia. Eta holako bodrio guztiak, porque korporativismoa da, eta da, kristoneko plastikozko panpin bat, eta faltxua da, noski baiatz. Baino, egoten, osea, badago impulso bat sozialki postasunarena, en plan postasunaren igoera estadistiko bat uste dut dagoela Gabonetan eta Herriko Jaixetan eta San Juanetan, San Valentinen uste dut ezatz, baina beste denetan bai, eta nire tendentzia da horrekin joatea. Igual da pixka bat gotiko bezala, da pixka bat fraudulentu. Osa, ni improvisatutari nahi zer antzuten, baina ez dakit, ez den erdi hori saltzea, ez duten esatea bezala pixka bat, osea, en plan, pozik egon zaitezke, baina egon pozik zure moduan, eta munduzia familiarekin dago, baina egon zaitezke lagunekin, eta ulertzen duta gustatzen zait, da oso utopikoa, baina aldi berean da kentzea karga sozialaren derrigortasun guztia, eta da esatea bezala, ba, munduzia da, ezakit, munduzia, osea, norma da heterosexuala zuria, eta ezakit zer, baina, bueno, izan lasai beltza, osea, ez dizu inorke ukatzen, ez dizu inorku ukatzen, como, ez, ateratzea heterosexualiaetik, izan lasai, osea, usten dizu, pixka bat, bai. Ez, en plan, egon zaitezke zure pozik zure modura, ja, baina munduzia pozik modu batean, eta, yeah. Ez egite? No, eta, orain okurritu zait, ez egite. Privilegiotik egin naiz, noski baietz. Bai. Vale. Bueno, beti itzaiten duguna, beti itzaiten dugu privilegiotik, normalia. Bestela ez genuke berko bat, mikro bat izango. Ezin ditut Gabonaren arazoak konpondu barkatu, baina asko oso gustoko daukat. Ez, eta guaia da, nire ustez zure ikuspuntua, ze da gauza bat agian guk hau prestatu dugunean, eta honi buruz hitz egiten ibili garenean gure artean, ohitura handia daukagula gai bat hartu, eta demora guztian horri buruz hitz egiteko, horri buruz diskutitzeko iritzi berdina daukagunean. Diskutitzen hariko bagina bezala. Ez, baina, eta orduan, niri ez nator bat guztiz, bueno, ez nator bat, baina aportatzen dit. Osa, niri balio dit esaten duzunak, eta gustatzen zait. Utopikoa da, eta rekonoziruten ditut Gabonetako tradizionalismoaren inguruan dauden akats guztiak, porque die kristonak, eta ezin die, ez rekonoziru. Baina ezin dut esan ez jatela gustatzen, yeah. Porque asko gustatzen claro. Zait. Bale, bueno. Nahi duzu aipatu zure zeren bat eske barkatu kendu izut igual. Ez, bai, pixkat luzatzen ari gara, orduan vale. Nik uste dut, espero ez nuen bide batzuetatik joan gara, baina bueno, bai. Balio digu. Eta pasatuko gara igual pixkat gauza harinagoetara. Umeak eta geneuzkan, baina total bai, umeak kritikatzea torlako gauza baina. Umeak bitxuzupen, bueno. Kristautasuna eta horrela. Bai, merindatu egiten ditugu etorri aurretik. Bai. Aporta kolajeno. Guau. Orduan, egingo ditugu, bueno, galdera randomen sekzioa adibidez. Bai. Sartuko dugu... Pasando. Galdera randomak. Akazuta kabezera bat, que guai. Bueno, igual. Bai, bai, bai. Ja sartu da. Zepolitxa. Bai, grazia egin dit, ez dugu laipatu, hemen dagoela jendea, abenduaren hogeita maikan gure ustez, kanpaikak ospatzen. Laister datoz kanpaikadak, preste guen. Egia da. Claro, ez dugu esan. Osa, kanpaikadetarako bildura gara. Norbaitari bada hori egiten gurekin, ez dugu uste, baina eskerrik asko. Eta bestela, ospaditzak ez zue kanpaikadak, ba, beste momentu baten. Bai. Osa, urte berri hasten da guk esaten dugunean. Bueno, baiet. Hau ikusten duzunean, bale? Orduan, galdera randomak, bale? Laurok erantzuteko, eh? Betiko bi galdera randomak lehenengo. Daniel Pascualen bizitzako gauza random bat. Nik esango dut, niretzako oso randoma delako Daniel Pascual arrasateko izatea. Bai, randoma da hori. Bale. Nik esango dut, lehen esan dut, eta odianak kontra egin dit, baina berdin du, zure iruditeria... Ez zaki, hotz, esango dugu? Jarraitu. Zera, en plan, grazi egiten dize zure personajea badela bezala pixka bat? Ez? Zuk uste da zua. Osa, eta gehiago igual... Zesan nahi da zure. Grazi egiten didala, zure dragaren izena izatea komedia. Ah, divina komedia. Bai. Baino da liburu bat, Mariko. Esan diot, bai, hori esan diot. Baina aldi beren grazi egiten dit. Nire... Ze, grazi hundi egiten duzu, baina ematen du ez dela zure helburua komedia. Bere uste zure personajearen. Ez que zure, baina komedia kontzeptuarekin zer ulertzen duzuzuk. Zer helburu ematen dago.
Ez dakit. Zalburu. Ja, esken erik grazia egiten dit. Zabitz, baina... zuak, guztet, nabil aposta egiten, berdin jat, galderia. Galde, nir drag egiten hasi nintzenean, nahi neban izen bat, non izenaren txistia zan beste gauza bat en izena erabiltzea. Ez dira, ez nahi nuen izan vale. Vale. Amparo kardiako. Vale? Vale. Nahi nuen como izen bat. Amparo kardiako. Eta kandidatuak ziren kafetera italiana. Wow! Espina bifida. Eta wow. Divina Komedia. Eta Divina Komedia egokiena iruditu zitzaidan, porque da infernoaren inguruko liburu bat, bai. Eta ez det irakurtzen, baina gotikoan az. Osando. Eta komedia hitza darama eta ni humoregile oso ospetsu eta arrakastatxu bat naiz. Horregatik ekarri zaitugu. Eskerrik asko ekartzeagatik. Bueno, jarraituko dugu sekzioan. Danele bizteko gauza random bat, nire ustez, da gabona gustatzea. Dindando! Inork ez dago espero, barkatu. Nire etxian gustora nago. Zure bizitzako gauza random bat? Behin egin nuen txorta kanposantu baten. Wow. Wow. Imaginatu hori guk esatea berari. Suposatzen genuela bezala. Zure momentu hori gokuen. No, baina da como goz pertsonen bete behar bat. Asi que ez da oso random. Ulertzen da bueno, baina... Ez nago oso... No, hor bukatuko da iztu. Vale. Bai, ez nago oso. Zure ustez ze urtaro zara? Errepasoa gurea? Esan behar dut negua. Bale. Vale. Ja, ados gaudu baki. Bai. Esan behar dut negua. Bale, ados. Hau esan digute errepikatzeko, gure norbaiten ustez, zuk erantzun hona emango duzulako? Baina ez pagozu erantzun hona ematen, lasai. Bale. Galtzerdi lodi bat edo bifin? Ez dut ulertu bigarren aukera. Ah, bi, bale. Bi? Bata bestia gainetik fina. Bai, intentzinoz lodi bat. Praktikotasunean bigaltzatu. Osea, gustoko litzaidake mordo bat. Behin eukin auken lige bat, oparitu sostena gabonetan kurrausoen mordo bat, inzabena fari bat, inzabena literal. Eta oparitu sostan olako galtzerdi potolo batzuk gorrixak como elurrakin eta renuekin. Eta azpitzik daukatela como plastikozko bolatzen biltzeko. Industrien oparirik politxenetarikoa, erabili nituen destrozau artean. Ah, eta galtzerdiak ere bai. Para, ba, pa, pa. No, barkatu. Erantzun ona eman dut. Bai? Eskerrik asko, bai. Vale. Kamerak barra itxan dauen nian, barakatu. Bai. Vale, edurneri utziko diot, hau. Vale, hau izan da nire galdera... Errepikatua askotan, jende askori egin diot. Eta joaten da kaletik jendeari hau galdetzen. A ber, kaletik ez. Garai baten bai. Osa, garai baten bai. Pertsona batekin narengo bazkaria eta zugatetu zen hori. Bai. Zer sartuko zenuke lehenago ipurtzulotik zuritu gabe? Vale. Anana bat edo angurri bat? Piña edo sandia. Hori, euskaraz. Ez que bai. Bai, porque mondrauko. Ah, baina otarra inskak bai. No, eta kikara ere bai. Joder! No, angurrixa. Nik ere bai. Bai, zerga, usteot, baina argumentatu behar da nire ustez. Uste dut, mingarriagoa dela, ananaren tekstura angurrilaren tamaina baina. Ni hortan dago. Eta... Eta ka, bai. Aparte angurria daude txikiagoak eta handiagoak. Ez, baina vale. gure teoria da, ja behin horako gauza bat sartzen duzunean, ja... Bai. Pixka bat handiagoa izatea, baina leunagoa, leunak irabazten hori. Duela. Bai. Nere ustez, ja, handitasunez ja lertu bai. Zaizu ipurdia. Orduan, bai, mentzat ez dezala raspatu. Eta gainera daukodan muskulaturaren ondorio zineike como esmuzi bat, hola. Guau. Hola. zein da zure bokal gustokoena? A. Ah, nire ere bai. Bai. Nerea E. Nerea I. Ez naz, vale. Bat ere alternatiboa. Ez da ere. Alternatibo A. Gabonetako otordu batean, nahiztazuk igual hau ez daukazun edo zuzunain beste bizi. Zure ondoan, familietako osaba pelma kanonikoa, edo ume bat. Eta ume bat. Beti da pelma kanoniko. Uf. A ber, eskemen bi meloida. Nire etxian, eon die. Bi meloia esan dia esan dugu. Nola da, bi angurrix daude hemen. Nire etxian, egon die... Gizon pelmak, izan die bai nire amaren... Nola esaten da? Bikote oia? Eskerrik asko. No, nabien bilatzen marido euskaraz. Senarra. Eskerrik asko. Izan die bai nire amaren senarrak... Fin, bai nire amaren senarrak izan die. Nire gabonetako baskaritako gizon pelmak. Orduan, nire aitxan onduan eseriko nintzen bai, ume bat baino lehenago. Beste senarren onduan ez, porque nire familiako umiak die bastante majuak zentzuanetan. Baina normalian... Prefiero cuñado, bai. Nik ere osaba pelma.
Nik ere, bai, gainera ardoa botatzen dizu gehiago eta gehiago, eta bueno, te aporta. Ba, nikume bat gurago dut. Eta azkena, nor nahiago duzu pixuki de bezala? Bizar zuri edo Grinch? Nik. Bizar zuri en plan, el abominable hombre de las nieves. Bai, bizarra honartu daukan. Ez dakit, ez Papa Noel. Papa Noel? Bale, ez que naz pertsonek, munduko pertsonek ignorantien, abarkatu. Bale, Papa Noel bai, ez? Bai. Bizar zuri. Bale. Bizar zuri. Nik nahiago dut Grinch, bizar zuriren ileak garbitu ez. Grinchen botako ditu. Eta Grinchen ulia? Ja, baina polita, berdea. Polita? Ja, baina ataskaten dute dutxa igual. Ja, baina ile txiki... Na. Eta gainera jaten ditu tipulak. Ondo. No, porque niriak, bie. Nik bizar zuri ze Grinchek irabaziko lidake gabonei buruz kejatzen. Osa... Bale. Eta nahi baino behar izateke eta nahi diot irabazi. Bale. Ba, diskutitu bizar zurirekin gabonei buruz. Pa, diskutitu ez kejatu, esan dut ez diskutitu. Zuek? Eske niri, eske bakarrik bizi. No te fa. Ja, eske agurre edo piña zerrez. No, jo que se, eske ez importa, vale, vale. Gizon bat ez bestea. Vale, venga. Oye, el Grinch ez da gizon bat. Da kuirra, bastante kuirra. Da ez bitar. No, Grinch da totalmente. Ez bestea. Vale. Claro, ez bestea. No, Grinch, bestea, kuirra. De hecho, Grinch den pronombreak diez bestea. Claro. Vale, no son no. Hombre. Vale, bigarren tertulia. Ya pasa dira galdera randomak. Gu. Labur, hau aipatzeko. Aizea tani, guk egin dugu bideo hau. Ez gara Grinchak, gauza da gabonak, ez zaizkigula hainbeste interesatzen, osea, ez zaizkigula interesatzen kontra egoteko beste. Orduan. Hala ere... Aprobat falazia bat. Ez. Indo bide programa oso bat, donen inguruan, te quiero decir. Baina. Ez da falazia bat, zergatik. Garatu. Ez aile bat ere, ez aile bat ere importa, baina lan agen dute. Garatu, tokatzen zaigulako, argiak eskatzen digulako. Hemen dago nire, horriko gidoia, interesatzen ez zaidan tema honen inguruan. Ez da egia, ez da egia, ez zure interesatzen. Bueno, total, inventatu ditugu la gabonei buruzko gauza oso arraroak eta egingo ditugu esan eta jatza. Piskat da galdera. What the fuck? Osa, gabonetan daudera bezala gauzak piskat zergatik. Osa, en plan, lagun ezkutua. Zergatik egin behar da lagun ezkutua. Osa, ez da zilegi gabone, osa lagun ezkutua. Ez dauzkazu lagun, ez daude ezkutatuta, ez dauzkazu. Ez daude ezkutatuta, ez sinistu hori. Ta, kartzerara, gabon ezkutatuta. Ez gainera beti dago pertsona bat arduratzen dena aplikazio batetik erostu ni mailera iriste. Gorroto, gorroto. Paso. Web batetik. Oparitu dizute zerbait lagun ezkutuan oso, oso, oso. Ni esan naiz pertsona hori. Oparitzen duena. Ni esan naiz lagun ezkutu de mierda. Ah, bai, karo, karo. Eta asko sentitzen dut. Ikastolan egiten ginoan eta astu zitzaidan egin nuen como egun berdinan inozan tipo bat egin marrazki bat. Sentitzen dut. Sentitzen dut. Oparin zu marrazki bat jende guztian aurrean eta oindikan oain gogoratzen dut. Barkatu, emendik. Olentzer hori janaria eta edaria ustea. Zergatik. Hombre, nahi dozu. A ber, ja esan du, zein da olentzero? A ber, ja, baina, klaro, sukumetan hori egiten duzu momentuan, uste duzu benetan olentzero behar duela indarra hartu jarraitzeko. Eta da froga empiriko bat, porque jartzen duzu janaria, eta goizian ez dao, hortaz, etorri. Osa da, umeak engainatzeko bakarrik. Bi froga empiriko bat, opariak, eta bestea hori, osea, dauzkazu, len... bi argudio. Vale. Lehen ikusi, bueno, lehen, orain dela bi azte ikusi nuen Twitterra. Barkatu, barkatu. Estula. Ama batek kontatzen zuela, tipo, utzi nahi zuela, errege magoaren kapa bat, sofan, rollo egiteko, emateko proba empiriko bat, eta klar, utzi zuela nahi gabe, traje osoa, eta gero umea galdetzen, baina errege magoa zeu handa biutzik, musike, eta beste ama batek edo, bueno, ez dakit guraso batek egin zituela rollo, elurretako pausuak bezera irinarekin etxean, baina bakarrik zuaitzera joateko. Eta gero bueltatzeko ez. Joan die egan. Eta orduan, klaro, gero umeen galdera, orduan kontu, oza, proba empirikoa guai, baina igual, kontuz. Bueno, gure teoria da, ez zaila esan behar ez da ere umei, oza, pozibiziko dira hori jakin gabe. Baina, bueno, zuen umeekin, oza, guk ez dauzgau, zuen mobidak. Oza, zarete tim, umei, olentzero ez dagoela esan hasieratik. Umeak lagunezkutua. No, trauma bat gehiago. Que no. Eman opari bat aia. Ez inventatu dago la gizon bat. Ja, baina, eta umeek
kapitalismoan beranduago, umeak kapitalismora beranduago sartzeko mekanismo bat. Eta gainera, bai, umeak mehatxatu ditzakezu urte osuan, porque olentzero dabil begira. Orduan, daukozu umeak kontra las cuerdas. Ja, eta, bueno, izan daiteke berdin-berdin, ez ditzitu zero parituko eta listo, ez? O sea, nola gaizki dagoela, eta esatia hori, bambida umeak klasetik, aba, ez hauztan iraitzak! Ez gustatzen neri. Eta aparte, kapitalismoaren ez gustatzen ze, eta enagoa doz, ematen zaio gero katalogo bat. Ez, baina ume, baina gira da, berez, historia realean, edo, bada, oza, nik uste nuen, olentzerok berak eraikitzen zituela opariak. Bai. Orduan, badago, oza, mito, berak bidaltzen zizun baina katalogoa. Mitoa beste leku bat, baina nik nuen katalogorik, esan edo dana da, baina zuk... Olentzero da jugueto zeko jefia. Ez, baina, ritualaren parte da, umeek sinistea, opariak ez direla erosiak, direla norbaitek sortuak, eta Aita Noelen fabrikare existitzen, oza, esan edo, beste logika bat dauka, nire ustez, ez dena zukumeari zerbait erostea. Baina, zuk txikitan uste zinun oparixak zigela olentzerok egina? Eta olentzerok egiten zauen... Umetan, oso umetan esan edote, Eta olentzerok egiten zauen telebiztan ikusten zitzuken kostailua, kero dezir. Imaginatzen duzu olentzero basoan, barri bat sortzen. Bai, en plan, egurrarekin. A ber, magia, no? En plan, umi vale. Edo zer gauza esplikatzeko zaten zu, no magia bat. Urte osoa begire baldin badago, ba, barri bat ere egin godu. Ja. Bai, ja, pues, vale. Bai, eta Euskal Herri osoko etxeetara pasatzen badago batean, nah, jagia, no. Magia. Bueno, asto baten gainean. Asto baten gainean. Asto baten gainean. Te quiero decir. Guai. Dekorazio eta argiak? Zergatik lotu dituzte gabonekin argiak? Eta super gainera, eta argiak gaude. Donostiaan egon zarete? Ez. Nazka ematen du. Osa, harrapatu ninduen abenduaren batean, argien piztu era momentuak. Autobus baten barruan, autobusa geldi. Argiak piztu behar zituztelako. Su artifizialak, la hostia. Daniel, esan mesedez gustatu egiten zaizkizula. Justo, argiak bai. Su artifizialak ez, por cierto, arrasaten ditzen die etxafleruak, eta inoiz ez dau entzun inork espresiño hau. Etxafleruak, ba, etxafleruak. Esan notzan nire nobixuai atzotasun zutan, ta da un txunga. Bai, bai, inoiz. Eta eskadik asko, giputxiak izategatik eta entzutegatik nire hitzak. Eta honetaz gain, eskatu gustatzen etxafleruak, eta eskatu gustatzen egiten dan erritual guztia argien pizkazaren inguruan. Eske, a ver. Jarri eta jazta. Baina guztetan jat imaginazia dauela, como Donostiako alkatia toki baten, como Super Mario Broseko palanka oso handi bat. Iten, BOOM! Bai, como enbilakien, hori guztetan jat pentsatia. Vale. Otza egitea, iruditzen zaigu zergatik egiten duen otza, ez dugu gertzen. Negua delako. Eta, Baina zegu gustatzen. Jesusito, ez da ere, ez du... Jendia faten da Kanarietara, kontra argudia. Gabonak Kanarietan. Otza pasatzera. Otza ez pasatzera. Edo beste hemisferioan ez du. Ja, baina guen menude. Gabonak Kanarietan. Ari gara esaten, igual dezentrista garela ez gara izango hemisferio zentristak. Eta ospatzen baituzu Gabonak Kanadan, no te jode. Otz gehiago. Otz gehiago. Eta ospatzen baituzu Abustuan, jo que se, ez daki. Ja, vale. Ez baina, Jesusitorena horrekin badago ritual bat, Familia oso krestauetan eta horrela, nik hau horrein eragutxe jakin dut, baina... egiten da jaiotza, ez? Baina, klaro, hogeita lau gauera arte ezin duzu jarri aurtxoaz, ez da jaio, oraindik orduan egiten da ritual oso bat familiako pertsonarik gaztenak jardezan umea jaiotzan, bai. Vale. Osa, umea jaiotzen da familiako gaztenak erdituta. Bai, utxo gara, bera. Vale. Eta... Mordoban dakitzu gabonen nagoan gorrotatzeko. Horregatik gorrotu ditut. No your enemy. Vale. Azken aurreko gauza guai, Gabon kantak? Osa... Gorrotu dituz. Zergatik haukate, beti, kling, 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 osa, kanpaitxo bat bezala de... Morro hundi ematen dit. Zein da zure Gabon kantago gokuena? Gorrotu enetarikoa. Nire jen maite dudana da, Alaken. Neri asko usten zait. Adiskideok. Eta neri hori usten zait asko. Eta zein da baita ere daukana hitz batzuk ez direnak ulertzen. Alaken. Alaken da. Ba, deitu. Kanta bera. Neri hori. Bale. Neria uste du dela nora da? Kas atean norda biletxean. Dela, ikusi. Amar minutuko abesti bat, asmatzeko olentzero dagoela atearen beste aldean. Eta zurea danet, zein da? Fanbinas super internationali, badakitu zeta zebesti den Carol of the Bells.
Bai. Ah, bai. Nik ez. Hori da guztia. Neri guztien zait. Super guai. Onda dago. Entzuten dut batzutan en plan ekainean. Eta Mariah Carey. Ospatu Gabonak ekainean. Beira, Mariah Careyen pixka bat hater banaiz. Bai, handi. Ja da, laro eta margarren aldixea broma berdinak intia. En plan, jazta. Ja, baina, bueno, hor onarritu du bere personalitatea. Bai, baina nik uste... Hori bagarrik egiten du. Bai, nik uste putzua zikatzen ari dela. Porque jendiak ja da bilikusten, en plan, ah, beira, azkeneko uteko berdina. Eia, que grazia. Vale. Eta, azkenengo gauza ulertzen ez duguna, kanpaikadak eta berezikin matxa. Honekin, esango dugu. Zergatik jaten da matxa. Berez da... Bueno, bai, Espainian egon zen matxa asko urte batean, eta horregatik jaten da geroztik matxa. Horregatik, enteratu gara, iparraldean. Ba, utziko jazuea maitzen batzuetan. Iparraldean. Ez dela egiten guk bezala? Osa, ez duten matxa jaten, kanpaikadak ezakita mabirena ez naiz gogoratzen zesan zion gure lagunak. Ez dituzte hainbeste egiten familiarekin eta hola gehiago lagunekin eta... Horregatik exiliatu behar gara Doni Bane gara zira. Oso ondo goten Daniel Pascua albezala. Oso ondo goten da. Eta jak eta irurok egiten ginen. Gabonetan. Eta hori, eta nola iruditzen zaigun randoma eta ez dugun ulertzen... Erabaki dugu egitea lehiaketa bat... Kimekuen. Matxaren funtzioa beteko duen elikagai berria aukeratzeko... Gure kanpaikadetan, emendiko aurrera gure bizitzeko kanpaikadetan erabiltzeko. Eta nahi desute esarri hau como internazionalke. Noski, bai, bai. Oso gutxi falta da, izateko amabiak, ekipo? Orduan. Oso gutxi. Ontarako, kanpaikadekin hasteko eta match berria aukeratzeko. Match berriaren sortan. Ematen duela... Egiten dutela bezala sagardoaren aurkezpena eta ardoarena aurten hau da aurtengo mahats berria. Ba, mahats berria aukeratzeko ekarri dugu Euskal Herriko pertsona famatuena. Esango duzue, Ane Gartiburu, esango dugu, ez, Edurne Azkarate. Ue! Ai, ama, iru minutu bakarrik falta dira urte berrirako. Bueno, niri hori baino urgentegoa iruditzen zait, Edurneren lukazoari buruzko iruzki matzu egite. Bueno, ni Edurnenaren aldenago bereziki. Uste dut jantziko nukela perfectamente zure pijama kalera irteteko. Hala, pixkat mendialdetik datu. Artzainak, artzainak. Nire galtzerdiak erakutsi ditut. Ongi, zorri, Edurne. Maite mendu nahi zure pijama. Zer moduz. Ba, ondo, vale. Pixkat bildurtuta orain datorren horrekin. Jaro, eske gabonak, orain kanpaiak, Hori da. Bale, abisua, ze oso gutxi faltada ikusten duzuen bezala. Etxaron, lehengo, ez ditu gehingo laurdenak, ze iruditzen zaigu lio handia, ez ditu gehingo kontra gaude, osea, zergatik. Esan behar da, anerreta izan daudela kontra, guri dibertigara iruditzen zitzaigun laurdenena. Gidoia izanetan diritukatzen zitzaigun. Orduan, amaik kanpaika bakarrak izango dira, eta gauza biek. Orduan... Ekarri ditugu, amabileiakide, matxaren bila. Hori da, matxa izateko. Eta izan bizien, danak horriblia. Bueno... Batzuk ez dago bat ona. Abona, ba. Amaikuko zaizue denbora, a ber. Vale, venga, ba. Bi minutu bakarrik falta dira. Bat. Ke bat? Lehenengo lehiakidea, espageti. Bigarna, azeituna. Hirugarrena, lakasito. Lau, pelotazo. Bost, emango diogu aukera bat, mahatsari. Sei, txikle. Zazpi, esne txupito bat. Zortzi, pipa tijuana bat. Bederatzi, garbantzu bat. Amar, antxoa bat. Amaika, arandano bat. Ai, igual ez da arandano esaten euskeraz. Abia. Eta amabi, gominola bat, hanka oin formaduna. Eta azukre askorekin. Eta, ai, ama, denak dira txarrak. Denak dira txarrak. Ez ez dago bueno, zer eskatzen diozu urte berriari? Indigestinua zendatzea. Totalmente. Baina bat. Vale. Bueno, aurrengo urtean egongo gara. Ai, ama. Aurrengo urtean arte. Urteko azken besarkadak. Bueno, ai, ama. Ai, ama. Ai, ez ditugu ekarri katxarroak. Berdin du. Ai, ama. Nahi dituzunen kanpaia. Mira! Hori zen lehengoa, ja? Bai! Ah, bat zen! Bat! Iru! Berdindu! Blau! Bost!
Zer magoaz? Lehen! Zer zei? Guau, wow, oso presaka, eh? Ai, nire txupitoa! Oie, galduin juzute danok! Nahi, niko... Zerati? Ah, nire txupitoa zetartu! Galduin juzute danok! Nire nahita, eh? Eh? Hame bez? Ez que zuzara gabonitako erregea. Oixe da. Bueno, a ver, igual edurnen sekzioa hasi behar da, zebestela programonek vale. Irango du, ba... Kasi bideta hogeita bostela. Vale, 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 punto barkatu. Urte berri hon den hoi. Urte berri hon! Joe, lehen urtetik egon gabe, eh? Anertio, bale, ja. Lehen urtian dutxau nintzen. Urte bete dara magu pixaren gabe. Azaruaren seian, bai. Nahiz arte esaten da urte berri hon? A ber, nire ustez, urtarriaren irutik aurrera. Urte berri hon esaten jarraitzen duen jendea, ja, bale. Guau. Wow. Te jodes. Radikal. Urte berri txar, orduan. Nork, nork irabazi duzuen ustez, lehiaketa? Ah, kandidatuen inguruan, ni nau kombinazioaren alde. Bai, bai. Uste dut diversidadia oso importantia dela, bizigaren gizartean. Ontan ere bai. Bai, uste dut mastikazia batera espageti utxa. Atzo egindakoa. Eta antxoa. Eta oina azukrezkoa, eta gero saltzia txikli hau. Na, txikliak nire ez ditazko aportatu, porque nahiz gogoratu txikliak denbora luzez mastikatzen direla, hori da. Zan dut, haien bazergatik edut tragatzen. Eta pipa zuritu behar dela? Ja, hori zaila zen. Ni nau jodiuta. Niri nazka esneak ala ere. Traga bindazu. Bai. No. En plan, saiatu nazken zen hemen da. Baina antza daukot pusketa bat hemen bori nabil sentitzen. Baina berdin da, Gabon. Bueno, Gabonen movida honekin jarraitzeko, igual Edurneren sekzioari emango diogu. Emango ditut urteko lehenengo albisteak, batzuk zaharrak eta horrela. Osea, dira, albisteak ez berriak. Zaharrak. Garo zaharrak. Adibidez, AP bat eta AP sortzi oraindik ez dituzte liberatu. Honek izorratzeit, albiste bat izan daiteke. Bai, zorratzen du. Asko iltzen zara zu hor. Asko iltzen ez ni hor EAN barna. Eta gero paseoak Iparraldean eta Nafarroan. Baina horrez dago karatera. Orondo, tio, orondo, orondo. Bueno, zer gehiago. Pasaen urtean... Billie Eilish armairutik atera zen, nahi gabe. Egia da. Ah, nahi gabe gainera. Atera zuten, bai. Atera zauen periodista margoiero batek. Bai. Bai, egon zen red carpeto edo alfombra gorri batean, mitiko kazetariak galderak egiten ezak izer, eta orduan behaz izen hitz egiten, eta pixkat bere burua agerian jarri zuen bezala, eta orduan tipoak edo tipak ezakite kazetari galdetu zion, armairutik ateratzen ari zara, eta tipak homo, ah, bueno, igual bai, ez dakit, osea, nik beti pentsatu izan dut, osea, nire mobidak egite ditut, beti pentsatu izan dut jende guztiak jakin duela nire neskekin ibiltzen aiztela, ez dakit zen, eta orduan, como que derrepente, bilakatu zen, aterali publiko bat, bera superlotxatuta, baino oso paso egiten dela mobida, osea, da pixka bat oso siglo 20, no? Hogei garren mendeko kontua armaiutik ateratzen, eta hor, berari harrapatu zion pixka, eta, ah, bueno, pues bai, agian bai. Ez que hor dau... Benetako arazua, jendiak jarraitzen zauela Billie Eilish eta fingitzen zauela sala fana eta pentsatzen zauen heterosexuala sala. En plan, bakarrik begiratu bihozu tipa hori. Ez zara fana errealki hori uste baldin badoz. Ez duzu ezagutzen, Billie. Dai, nire lagun mina da, bai. Hori da. Zure pixukidea izan zen, iparraldean. Ezagutu nahuen, Donibanen ezagutu ginen elkar, bai. Donibane garazin, bai, Eilish, gukere ezagutzen dugu. Eilisha. Bere ama Eilisha bet. Muxu bat emendik. Apa, Billie, zer gehiago. Nere Aibarzabalek Bizkaiko txapela irabazi zuen. Bai, bai. Albiste superberria. Esango dugu ala ere, aupa, aizan txauzte. Hori da. Eta programa hau da bertsoari buruz, hori esango dugu baitere. Baita ere. Baina, bueno, albiste nazional bat da. Albiste nazionala, bai. Gloria Estefanek, zela ikono queer bat, dauka Jesukristoren banderola handia Israelekoa bere Instagramean, eta geratzen dutzen xokeatuta, oza, Israel babesten du. Nik botatzen dut ala albistea. Ba, ez jarraitu izan. Ez dut jarraitzen, baina eske kontua da, a ber, beti da berdina. Nik deskubritu nuen tipa bat perkusionista jotzen zuela de puta madre eta esan nuen, zein da tipa hau? Eta deitzen da, orain ez naiz gogoratuko, kontua da, gainera tipa da boiera, no seke, elkarrizketa dauka podcast bat bere bikotearekin, todo el rollo, eta da, Gloria Estefanena laba!
Eta orduan egin zion omenaldi bat no seke, eta orduan sartu nintzen link Gloria Estefanen Instagramean eta Israelgo banderola. Bueno, pues ikonoak gora, ikonoak bera. Ana mena bota al PP. Eski gertatzen da. Bai. Horrelako gauza gertatzen dira. Eta bai. Bueno, azken albistea Nagorea Aranburuk jarretzen du izaten Euskal Herriko aktorerik onena. Ah, vale. Ondo. Okay. Berri. Za urte aldatu bai. Da, baina hori ez da aldatu. Hori ez da aldatu. Gauza honak ez dira aldatzen. Gero ere eta igual hau Danelen laguntza egingo dut hobeto. Piskat hater jartzen zareten ez Gabonekin edo pasota baino sei horriko gidoia eginda eta hiru bakarri dira. Bueno, baina bi aldetatik. Ez dago, bi aldetatik ez dago. Hori da gezurra. Bueno, ba, iru ta iru. Hori da, empirikoki sei dia. Vale. Eta egin dut, saiatu naiz nik ere eukidu nuen nire epoka grintxa eta orduan egin dut benga gau, no egitera, saiakera bat egiteko zerrenda bat gauza honena, ez? Gabonena. Eta orduan nahiko nuke nik gauza bat esan, eta zuek beste gauza bat gehitu. Bakoitzak bat edo lauron artean bat? Lauron artean bat. Eskerra. Bale, dan irra. Nola gehitu? Pues nik esango dut gauza hon bat eta zuek beste gauza hon bat. Ah, bale. Vale. Gabonena, oroar. Adibidez. Arratsalde oso bat karta jolasean pasatzea, me flipa. Hori xe da. Vale, eski claro. Beste bat? Baina hori Gabonetatik kanpo ere egin daiteke. Bueno, baina... Gaztainak gratis. Bai. Oporrak. Gehitu behar dut. Oporrak, bale. Gratis zeinek. Ematen dut uste. Gazteizen olentzero eskoriatzen ere, bai. Lehen behintzat. Jendik egin zen hori bai, fanen bianaz. Bai, bai. Eskoriatzen joateko... Aitzaki bat. Aba, behira. Eta gehitu nahi dut karten asuntora nire etxean Gabonak diela egoera bakarra non ondo ikusita dauen dirua apostatia kartetan. Total, guk bai. Bosintimo. Hoixe da, alpasoan el seizillo. Segun betu. Zure garaia zindan, baina Mary Poppins Buskando a Nemo edo Harry Potterren pelikulak ikustea. Hor aurka egon behar naiz, eh? Bai, aurka egon behar naiz. Gabonetan ikusten da El Grinch año 2000. Eta zuzara bereziki fana, eh? Ni, da nire munduko pelikularik gogokoena El Grinch Jim Carreyrena ikusiten da urtero. Ikusten dauen atzo bertan 30ean. Wow. Oso berandu heldu nintzen aurten. Bai, Gabonak. Bueno, orainik erregunera arte bazen ukan denbora. Orduan. Ja, noiz bukatzen dira Gabonak. Baina urtero da orduan. Beste gauza hon bat esan behar dizugu orduan. Bai. Nahi, alba duzu, eh? Bestela baditzu tain bat. Nik esango nuke kartenarekin dokurritu zait, eukitzea itzaki bat ez geratzeko gaizki, karo, ja adinontan ez, baina kantatzea kaletik, normal. Osa, umeak, neri umean nintzenean, umeen nerabea ezakien doiz, asko gustatzen zitzaien zarautzen bintzat egiten da, oraindik ezakite egiten den, baina gu bintzat egiten genuen, joan, kalezkale jaiotza batekin, kantatzen eta dirua eskatzen. Ketekuen. Bai, eta joaten zinen tabernetara, jendeari timbreak joatzen zenion, ezak izan. Arrunten hori egitea, lentzeroren kabalgataren atzetik abesten, no? Ah, zarautzen egiten genuen gu behintzat, egun oso bat, ba, kuadrilatxo bat. Diru eske, eh? Ez dago bideo ultraviral bat. Bai! Hori da zarautzen, nire bertso eskolako ume bat, hombre, karo. Hau ez da bertsoari buruzko programa bat. Hori da. Bale, beste gauzan bat esan horut. A ber, arraizopa. Oso gozua. Baina hori bai. Gabonetatik kanpo ere, eske ez da Gabonetakoa. Vale. Baina da tradizionala. Baina Gabonetan egiten da oian. Bale, zure senide zaharrago batek ez dakienean zehazki zea din duzun, baino gaztea zara, baina ez daki oraindik heldua zarela eta emate dizu paga, pixkat nahi gabe. Bai. De repente bai. 50 pago. Ja, bada ez bada, gaztea bazara ere. Eta zu dituzu 25 urtetazu. No, no, txatxin, bai, porque zure osabak dara matza ja lau patxaran. Claro, ez daki amasei urte dituzun edo 26. Hoixe da. Nik esango dut beste gauzaban bat, eta bada Gabonetakoa, zuztut, bereziki Gabonetan egoten direla, eta dira Ferrero Rocherrak. Esan behar nuen berdin. Lind. Baina lind urte oso handago, Ferrero Rocherrez. Baina honegoan ja bai, osea, otxaian ere badaude. San Valentinen ere badaude. Urritik? Bai. A ber, salduko dut uste. Udanez, baina egia da, udanez da gude. Ez, baina uste dut, ez baina uste dut dela propio bestela urtzen delako eta ez delako benetan izan behar de modukoa edo lako modu bat. Bai, bai, bai. Nik turroia gustatzen zaiz. Zein da zuen favoritoa? Txutxar, bai. A niria txuri el duro, ez. Neria lehen, bai. Ni txiketan gustatzen zaten mordo bat, baina gero ez. Ah, bai, eta esan behar dut, badakitu zein den lint karameluen gauzaik obiena, bomboiena esan nahi dut. Estanak daude diseinatuta lapurtzeko. Diseinatuta daude. Hori da Gabonetako espiritua, da
Fatia, supermerkatura, erostira zure lau mierda. Borobiloiek. Iru bonboi, eskerrik asko BM. Hemen ez gaude, hemen ezer, horrelako ezer sustatzeko. No, hau teorian. Bai, ba gaude. Eta hau ez da bertxu duzko problema. Burtu BM. Bale, ez dakit zer gehiago den ona. Bueno, kooperat. Hori ez urra. No, nik ez dut egiten. Ah, nik ez. Bazkari edo afari batean kaosa askatzeko gaitasuna daukazula jakitea. Me flipa. Uf, buah, potenzialidade hori, buah. Igual horten bai, igual horten ez. Eta momentu horretan, konversazioa jartzen bada oso tenso, hasi zeik esaten, ka, nola da? Ator, ator, eta mundu osua igotzen da, bai. Nik beste goza omar izango dut, hogeita lau gaueko EITB-ko programan bertsolariak dantza egiten ikustea. Gezurra da, ez dut egiten. Dantza. Dantza, kako txartean. Niko goa daukat, gonbidatzen dauten, gonbidatzeko ni horra, eta izateko izar bat. Esan behar zenuen gonbidatzen dautenean. Bai, gonbidatzen dautenean. Gonbidatu. Izateko izar bat, derrepente dantzatzeko superrondo nagoelako Sebastian Lizasoren ondoan. Ja, imaginatu, zaudela besten ator-ator, eh? Zabitia esaten, zirkuan egiten den gala? Eh? Ah, claro. Zer gala zabitia esaten, es porque que... das como xei. Ete ben, egiten da beti, gabon gaueko zera bat, eta gombidatzen dute jende randoma. Baina dau zirko karpa baten barruan. Ez gure zirkuaren karpan. Ez dut uste, baina igual bai. Baina igual urte baten bai, beste baten ez, nik uste dut horri dira. Nire ustez ez. Ez que aurten egon nintzen, ez dakit ikustian fijatu zineten, baina ingin joan dantza. Eta oso divertikarra izan zen, jende guztia ikusti. Ez zenuten ikusi, hain fielak esa ete, porque zenuten ikusti. Ez, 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 ez gara. Eta ingin joan, eta izan zen oso graziosua ikustia mundu osoa hola. Karo, eske hori egiten dute, horregatik nahi du joan, derrepente emateko... Entzule entzat, dantza egin dut oso mantxoke. Dantza egiten dugu lagundu. Bai. Zuk esango zenuke rankinean, plan, batetik amarrera zenota jarriko zenioke dantzaldi horrena, zure buruari. Nire buruari amasei. Wow. Oh, igual nahi eran bilatuko du. Joan ginen, Piztu Telebistako cast A, dantzatzera. Piztu eta... Telebista programon, hau ez da esan? Bai, Daniel Pascualen bizitzako gauza random bat. A2. Nago programoiaren balorazioanekin. Baina fan ginen eta izan ginen talde guztietatik gehien jan eta edan zuena. Eta gehien dantza egin zuena. Jateko modukoa baino gehiago. Jateko modukoa ezen presentatu, balorazia. Baina jan ginen, edan ginen eta dantza egin ginen dena proportzinuan. Ba, zuregatik errepresentatua sentitzen ez orduan. Bale, pues kontatuko izuet azken anekdota bat, mozgoaz e-punto denboraz, ondo? Ai, neukan superilusioa e-punto esateko. Ai, ze ondo, zerion, urte berri hon. Bi esker, ze polita. Ba, baitu, ez dugu egi. Bai, nik ez. Bueno, bai. Total, ni etorri naiz ona kontatzera beste anekdota bat hemen Gabonetan Gabonei buruz ari ginela eta... Eta pixka bat lehen hartu duzu gai hau, baina ez duzu esakondu eta ordan etorri zait superondo. Dela, nola den queerra izatea edo zure familia normatibo horretan edo jai giro pues tradizional hauetan. Eta niri behin gertatu zitzaidan errege eguneko bazkari batean, hori egiten dugu nire aitaren familiarekin, eta niri tokatzen zait umeen mailan edo gertu, da mai oso handi bat eta adinez esertzen gara, ordan ni nago nahiko ja, nire lehen guzuen seme alaben ondoan. Eta ja da beste egoera bat. Eta orduan, eso es. Da pixkat, zaindu behar dituzu umeak, baina ez ara enteratzen movida guaietaz, eta bueno, erdibidean pixkat. Eta orduan, nire besoetakoak Martak galdetu zidan, ea benekuan nobioa. Tan, tan. Eta esan zion, esan zion. Mutilaguna esaten da. Mutilaguna izaten da. Billie Eilishen fanak baino galduago. Totalmente. Eta ordan, egia erantzun nion, esan nion, ezetz. Porque niri gustatzen zaite galdera egokiak egin dieza, da, noa da, ditz trinkoa? Sintzen nuzuk ez. Ez da trinkoa, fak. Sizuka. Diezazkidaten, sizuka santzeski. Eta, ordan esan nion, ezetz. Eta orduan, beste lehen guzu batek galdetu zian. Eta nobia, eta orduan, esa, ja, iaia nik atera nuen kanpaia, no? Koma, kling, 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 asmatu ezo, eta bai. Eta orduan geratu ziren, ume mai guztia hola, como, xokeatuta. Eta antxe, altxatzen du, ume guztietan gazteenak aurpegia plateretik, eta esaten du, bosturterekin ikerrek. Zaukun arpegia platerian sartuta. Bai, bai, totalmente, zegoen bere rollora, pues bere azeitunak jaten eta horrela, altxatzen du aurpegia, eta esaten du, nik ere bai daukat nobia bat. Eta orduan neutralizatu zituen beste ume guztiak eta ume moko horrek egin zian kriston favorea porque de repente
osea, eske bere bitartez normalizatu behar izan zuten bera baino zaharragoa zaharragoak ziren beste ume guztiek, eta orduan como egin nuen horrela aliantza bat, rollo Billie Eilish ateratzen en la red carpet armairutik nahi gabe. Las ennoviadas de la familia. Casco, ume. Ya, ta, de repente zen normala zen. Oda, eta orduan nik eta bost urteko ume batek aman komunean daukaguna da, novia bat daukagula. Eskerrik asko, Iker. Apa, Iker. Urte berri hon, Iker. Novia ez dela persona bera izango. Espero dugu ez. Aizea, aizea! Urtea ondo azteko, aizea. Honekin esan nahi dudana da, eta sareetan orain gabonen kontuarekin eta kuirroiokin eta horrela asko esaten den gauza bat da, ez baldin badaukazu, lehen guzu edo lehen guzina kuir ez bitar trans edo gehi edo lesbiana bat, zuzara. Eta hori horrela da. Beraz, ba, bueno. Eskerrik asko, Edurne. Aupa, Edurne. Eta orain ja bueno, programa ukatzeko. Gaurkoarekin amaitzeko. Hemen gelditu, eh? Hemen geratuko naiz. Bai, ez dakitak izuen Edurne eta Danel, baina gure programa guztiak amaitzen ditugu gonbidatuen umetako argazkiak erakusten. Anda, ja. Eta gaur ikusiko dugu nire bat, hau, den, oza, argazki hau. Oh, bebe! Uste dut momentu honetan obsesionatu nintzela geranioekin nire bizitzan. Eta ez dakit ondek ustean den, baina eske da oso argazki esan gure txosenago, bueno, soineko bat jantzita gure izabaren etxeko balkoian, eta daukat ilea nik moztuta, eske ez da ikusten, baina ezkerreko aldean hemendik ikusita. Ematen du rubia dela, baina ez da. Da traskiloi bat hartaziekin nik neuk neuro gari ikusti. Hemen ikusten dena rubia da. Baina segatxik moztu zinun zeuk zeure ba, ilea. Ba, jarri intzelako inspiraren aurrean hartazi batzuekin eta genuelako hori. La mejor. Nork ez zuen ondo vigilatu? Bueno. Nik! Niri soñeko gustatzen zait. Egia da lukazo. Eta hemen daukagu bigarrenik Danelan argazkia. Oi, oi. Ni hoy ni hostias. Bai, ez. Hor nago, nire burua, nire gorputzaren tamaina berdina dauka. Ba, bai. Albornoz bat jantzita eta orrazi bat eskuan. Ez naiz bat ere aldatu. Eta pixelatu idazute pitilina mila esker. Hori esan behar nuen, osa, kuirrak ez gara jaiotzen egiten gara, bueno, zu jaio, eh? Hor ikusten da, osea, izartxo batekin jaiotzea. Esango sinuke, ojo, esango sinuke... Medikoak esan zuen, au! Esango sinuke, unermoko horrek daukola bisexual pinta. Era bat, eh? Bisexual gotiko frakasau pinta. Bai, bai, gainera albornoza da oso de diva albornoza oso kurra da, eh? Albornoz ez bitarra jartzen dizu. Albornozak dara matzat nire bizitza... En plan, suma... Gehitzen badituzu ordu guztiak, pasatot nire bizitzaren erdia, baino gehiago albornoz batekin jantzita. Seina leona. Usten jat modu bat. Oso egoki, ditut sei etxian, bai. Hala. Bueno, ba, erosi albornoz bana, eskatu erregei, seia olentzero pasada. Jarri izar bat zuen pepitilla gainean. Hori da. Eta eskerrik asko gabon zar gaua gurekin ospatzearen. Inork egin badu benetan. Pare bat aste barru elkartuko gara hemen. Eskerrik asko Danel, zuri ere, eta Edurne. Eta, da hoian eta izea, eskerrik asko. Eskerrik asko, Anel! Eskerrik asko, Denoi! Eskerrik asko, Denoi! Eskerrik asko, Gabonak, zorionak eta urte berri hon!